Bueno, ba, egunon, hasiera emango diogu ingenieritza eta arkitektura jakintza lorreko ba, lau komunikazio aurkezpen saioari. Amarretan hasi behar ginen, amarrak eta laurden dira, bueno, ba, pixkate bos amar minutu gehiago luzatu gaitezke, baino gustatuko litzaidake gehiago ez luzatzea. Joango naiz banan-banan azaltzen eta bakoitzak ba, 12-15 minutuko denbora izango du aurkezpena egiteko eta gero ba, publikotik jaso ditzakegu ba, galdera bat, bi galdera. Hasiko gara lehen komunikaziotik. Lehen komunikatzailea Maider Uriarte Idiazabal da eta egingo digun aurkezpenaren izenburua da Hiri bazterreko paisaietara hurbilketa teorikoa. Ni atzo taller batea jo nintzen Elu Jarrekoekin eta pixkat arduratura jo nintzen etxera. Ze esaten un jo, banik bihar komunikazioa daukat eta igualen naiz gai azaltzen, prestatuta naukan bezala. Zek egon nintzen etxera eta pixkat buelta bat eman nion. Asi que titulo aldatu nun eta, bueno, ba, saiatuko naiz pixka bat ulergarriago edo, bueno, ez hain teknikoa egiten. Ez dakit lortu dudan, baina, bueno, saiatuko naiz. Nire ikerketa gaia edo tesiko gaia da hiri bazterreko paisaiak. Eta, bueno, dena dakigu oso ondo zer dan, baina ez da hola gai bat oso maiz lantzen dana, edo teorikoki askotan agertzen dana. Bueno, azkenean ideia nagusia da, a ber, ideia nagusia da, paisaia edo eremu hauek ez direla, ez dut esango behar bezala, baina ez direla antolatzen euren izaera propioa kontutan hartuta, ez? Azkenean beti jotzen da paisaia hauek antolatzerakoan, edo eremu hauek antolatzerakoan, irigunearen ideiara edo bestela landaguneko ideiara. Eta eremu hauek ez daukate zer ikusirik ez batarekin ez bestarekin, ez? Eta, bueno, ba, hauen interesa iruditzen zaidala, ba, egunerokotasunean daukaten presentzia hori, ez? Azkenean, beraien izaera pixkat ulertzeak ekarri dezakela, ba, etorkizunean, ba, plangintza hobeago batzuk prestatzea. Ez, eta paisaia bezala onartzea, eta paisaia diren, paisaia izaera hori onartuz gero, ba, bueno, ba, hobetu ulertzeko gai izango garela. Eta orduan tesiak egiten duena da, ba, proposatzen du hauek analizatzeko metodo ezberdin bat, ez? Paisaia bezala konsideratuz. Tesian nik landu dudan ikerketa kasua Bilboaldea da, eta zehazki Bilboaldeko mendimagalak, mendimagaletako eremuak, ez? Ezkenean ideia orokor badago paisaia hauena dirala danak mundu osoan zehar, edo hiri guztietan zehar, ba, nahiko berdintxuak. Eta pixka tesiak egiten duen aldarria da, ba ezetz, ba, tokian toki ba, ezberdintasuna daudela, eta oraindik orain, ba, bueno, geografiak eta kulturak eta ba, ezberdintasunak sortzen dituela, ez? Eta, bueno, pues, bide horretatik joa eta zia. Bueno, iria gaur egun, edo iri ertza gaur egun ez dira garai batean bezalakoak, ez? Hau da grafiko nahiko ezagun bat, eta konparatzen du iria arrautza batekin. Eta, bueno, bertaroan agian ertzo hori izan, arrautza gogor baten azala bezala, nahiko ondo definitua zegoena. Eta, bueno, ba, historian zehar, ba, ertzoren definizioa pixka bat lausotzen joan da, eta gaur egun daukagun ertza, ba, nahiko ez dago hain definitua azkenean, ez? Eta topatzen ditugun hiriak, pues, gehiago daukatea honen itxura. Ez, hirien kanpokaldeak dira nahiko eremu nahasiak, heterogeneoak eta hibridoak, ez? Azkenean ez dago hiriaren parte diran eremua dira, baina hiri ez diran eremuak ere nahazten dira hor, ez? Osea, dago zentro bat nahiko definitua dana, baina gero hortik kanpora dagona askoz ere ez da inarreza definitzen. Ez da gauza berri bat, hau, hibridoaren kontu hau, ze, bueno, lehenengo horrelako bizigune hibrido bat modelizatu zuen lehenengo persona, edo lehenengo eredua, 1902koa da, Lorategi hiria,
eta bueno, nahiko modu idealean nahasten zituen ideia baten, ba lorate, bueno, landa eremuko onurak eta hiriko onurak, ez pixka bat alternatiba sortzeko asmoarekin. Gero historian zehar beste askotan ikertu den gai bada eta beti landu da arazoa bezala, ez? Azkenean estetikoki eta morfologikoki ez daukan ez erikusirik hiri berez, bueno, hiri bezala kontsideratzen dugunarekin edo landa eremu bezala kontsideratzen dugunarekin, ba bueno, beti tratatu da arazoa bezala, ez? Eta orduan, ba bueno, hainbat terminologia eta kontzeptu sortu dira, ba pizka saiatuz eremu horren izaera definituz, ez? Nun bukatzen da hiria, nun hasten da landa eremua, gradazioa baldin badago, gradazio hortako fase bakoitzean ze elementu daude eta pizka bat beti definitzeko saiakera bat egin da, ez? Baina pizka bat beti muga hori nun dagoen bilatuz. Bueno, hau kolatu intzai, baina hau da, zugartzen mazgu helen paisaia, ba, horrelako irudiak agertzen dira, eta hau jartzen dut, ba, pixka bat adierazteko, normalean, paisaia bezala ulertzen dugun irudia, ba, ba zein dan, ez? Eta hiri bazterreko paisaia, ba, ez daukat ezer ikusirik honekin. Arazo gisa landu den horretan, eta hiriaren azkuntzarekin zer ikusia duenez, ba, plangintzatik erabilidan edo sortu den tresnarik ezagunenetako bat da gerriko berdea edo zinturoi berdea. Galaterran sortu zen, bigarren mundu gerraren ondoren, eta honek egiten zuena zen hiriari muga jarri inguruan eremu berde bat jarrita, ez? Eta honek, pues ja, bigarren mundu gerraren ondoren sortu zen gauza da eta garapen bat eduki du, eta gaur egun ba, nahiko alde daudena daude, baina kritika egiten diotenak ere badaude, azkenean azkuntza hori mugatu baldin badu ere, azkuntzak saldo egin du eta beste toki batzutan ere tokia bilatu ditu azkenean, ez? Osea, gerriko berde horien kanpoko ertzetan ere azkuntza eman da, hala ere. Eta gainera, eremu berde horiek ez dira hain eremu berde ordenatuak edo espero bezain ederrak edo. Azkenean, bueno, kontutan hartu behar da, hiri azkuntza honek gaur egun, bueno, ikerketa, a ber, galdu naiz. Bai. Gaur egun hiria guztiz, bueno, hiri teoriaren esparruan kontsideratzen da hiria edo hiritartasuna guztiz barreiatua dagoela eta honek ekartzen du, bueno, ekartzen du gogora mamuga bezala, ez, eta lurralde guztiak pixkat homogenizatu bezala indirala, ez, oal arrisku hori bezala gertatzen da, ez. Baina, bueno, batesiaren aldarria ziren esan dudan bezala pixka da tokian tokiko geografia eta kulturaren bidetik, ba, lurraldea homogeneizatzeko arrisku horren aurrean, ba, pixkat tokian tokikoa aldarrikatzea, ez? Eta horretarako, ba, nahiko tresna erabilgarria dela, edo, bai, tresna erabilgarri bezala erabili dut paisaiaren kontzeptua, ez? Eta paisaiaren kontzeptuanik hartu duten definizioa, izan da, bueno, teoria konstruktibistatik abiatuta, eta horrek, bueno, konsideratzen du, ba, paisaia dela eraikuntza kultural bat, eta eraikuntza kulturala den aldetik, ba, bueno, suposatzen zaio paisaiari gizarte edo agente aniztasun bat, irudikapen aniztasun bat, forma aniztasun bat, eta hortaz, ba, lurraldea ulertzeko hainbat modu. Eta hau aplikagarria da, edo zein eremutan, eta baita hiri bazterko paisaietan ere bai, eta, bueno, orduan, pixka bat hasiera bueltatuz, nik tesian hiri bazterreko paisaia menditsuak aztertzen ditu Bilboko kasuan, pixka bat saiatzeko ezberdintasunaren bidetik, kasuistika zehatz bat hartuz, ba,
hiri bazterreko paisaia hauen plangintza egokiago bat eta zehatzago bat lortzeko bidea, ez? Pizkat bilatzeko. Eta bueno, ba hori esan. Esan behar nuen guztia. Ez dakit lortu dudan hasieran esaten duena, baina bueno, saiatu naiz. Ez dakit galderaren bat dagoen publikotik. Bai. Pasako dizut mikroa. Opa, bueno, suporatzen dut zuk ikerketa guzti horretan zehar mila paisai mota eta desberdin ikusiko zenitula, eta ezaugarri asko identifikatu izan dituzula munduan zehar, baina nahi jakin hemen Euskal Herrian badaude adibide batzuk zinturoi zuk esaipatu dezun zinturoi berdeari buruz eta kritika batzuk egon dira, batez ere Gasteizen ba, publizitate handia egin zitzaiolako horri. Baina nahiko nuke jakin zuretzat, zure ikuspuntutik zein den hiri ertzaiko paisaia perfektua. Nola irudikatzen dezunzuk, edo noruntza joan beharko ginateken ba, perfekzio hori bilatzeko. Ui, hau piztuta dago, bai. Nik hasi, bueno, hasi eran esan dut bezala, nik perfekzioa, bueno, ez dakit bilatzen da perfekzio, baina irutzeze garrantzitsua dela bere izaera nahasi hori onartzea. Ez? Eta orduan tesiarekin nik ez dut proposatzen etorkizun perfektua, baizik eta etorkizun hori pixka bat lantzeko edo osatzeko paisaian bertan orain zer dagoen aztertzea. Ez? Orduan nahiko eremu ez dira eremu esan dezagun atseginak edo gustokoa dituguna, baino oso garrantzitsua dira hiriaren funtzionamendurako, baita gure egunerokotasunean duten papereren nahiko garrantzitsua da, aisialdirako ere oso eremu bueno, eremua dira aisialdirako eta bai ezin da etorkizun perfektua, ni naiz atrebitzen esaten, baina iruditzen zait bertan dauden eremu elementua kontutan hartu behar direla, eta adibidez Bilboko kasua da aztertu dudanenik, eta Bilboko mendiak, eta Bilboko mendien ideiaren inguruan ba, hausnarketa bat egin dut, eta ikusi dut, bueno, bas, hainbat geruzek osatzen dutela, eta geruz horien artean daudela paisaia tradizionala, esan dute, landa eremuko paisaia tradizionala, zatia daude, baita hainbat azpiegitura, baita mehatzaritzako arrastoak, arrobiak eta bar, eta hori dana nola enkajatzen den, oza, azkenean paisaia hobek osatu dira modua da, oso modu independentea bezala, ez? Oza, hainbat hildok landu dituzte eremu hauek, eta azkenean sortu den nahasketa hori da, pixka bat behaien interesa, ez? Osa, ez daude oso lotuta asuntoak edo elementua behaien artean, baina bueno, nik horre interes bat ikusten dut. Eta igual, ikusita nola osatu diran iraganean, eta ze elementu jarri diran, eta ze elementu keuki duten arrakasta, eta zeintzuk ez ikusita, ba, ikusi daiteke da etorkizunean zeintzuk izan daitezkeen, arrakastatxuk izan daitezkeen irizpideak eta zeintzuk ez. Bueno. Eskerrik asko, Maider.